Jo, neskak, ordu bi egin dituzue baineran. Hainbeste aldira bi ordu baino bat hartzeko. Bainuan zaudenean, ez, itxaroten zaudenean ordea. Ze, Mikel, luz egin altzaizu, esan dizut gurekin bainatzeko. Bai, bai, bakit, banua. Aizu Lorea, da Mikele gonbitea onartu izan balu? Ez izan beldurrik. Sartu bainera nirekin eta kito esan duenean, bere ala nabaritu diot beldurra. Ba, niri benetan ari zela iruditu zait, eh? Hiru urte dara magu Mikelekin eta oraindik ez alduzu ezagutzen. Hori egia da, baina batzuetan... Batzuetan, ausarten artean, ausartena ematen du. Eta lantegietan zer moduz? Urduri hasi naiz. Lehenengo lantegira nindualarik, hitz ez hitz birpasatu dut esan behar nuen guztia. Eta lantegiko atera iritsi naizenean, atea ikusteaz batera, zuri-zuri geratu naiz. Halere, atezainakea zer nahi nuen galdetu didanean, normal erantzun diot. Hori bai, hitz egiten nion bitartean, buru barruan sekulako nahastean neukan. Eta zer esan dizu atezainak? Atezaina, nire diskurtsoa entzuteaz batera ohartu da nire urduritasunaz, eta irribarre egin du. Abai, eta? Sartzeko esan dit. Berak zuzendaria libre dagoen galdetu bitartean itxaroteko eserita. Atezain jatorra, beraz? Bai, oso jatorra da. Gero, zuzendariaren gana eraman, nau. Pasilloetan barrena gindua zela lasai hartzeko. Zuzendaria gizon irekia dela, esan beharrekoa zuzen-zuzen esateko eta ez ibiltzeko adarretatik esan dit. Imaginatzen dut, apur bat lasaitu zara, baina zuzendariaren amulegoko atea irekitzean berriro hasi zaizu saltoka bihotza. Eta zuzendariaren aurrean bakar-bakarri zeundela ohartu zarenean, zorabiatzeko zorian egon zara. Bai, horixe, bete-betean asmatu duzu. Zer, zuri ere horrelako zerbait gertatu zaizu, ala? Bainuan zaudenean, ez, itxaroten zaudenean ordea. Sartu bainera nirekin eta kito esan duenean, bere ala nabaritu diot beldurra. Enean egiturak, perpaus nagusiak eta mendeko perpausak adierazten dituzten ekintzak, aldi berean edo batera gertatzen direla adierazten digu. Egitura honen azpian erlatiboa dago. Horren bestez, egitura horrek erlatibozko perpausen ordena bera izango du. Alegia, ezezkoetan, enean perpausaren amaieran jarri behar da, eta gainerako osagaiak aurrera igaro. Ama ikusten duzunean, pozik jartzen zara. Ama ikusten ez duzunean, negarrez hasten zara. Ama datorrenean, pozik jartzen zara. Ama ez datorrenean, negarrez hasten zara. Hori bai, hitz egiten nion bitartean, buru barruan sekulako nahastean neukan. En bitartean egiturak, perpaus nagusiak eta mendeko perpausak adierazten dituzten ekintzak, aldi berean edo batera gertatzen direla adierazten digu. Baina enean egiturak ez bezala, en bitartean egiturak iraupena adierazten du. Sartzeko esan dit. Berak zuzendaria libre dagoen galdetu bitartean itxaroteko eserita. Urduri hasi naiz. Lehenengo lantegira nindualarik, hitz ez hitz birpasatu dut esan behar nuen guztia. Larik egitura, askotan erdarazko gerundioaren antzekoa bada ere, denbora adierazteko sarri erabiltzen da. En bitartean egiturak bezala, iraupena adierazten du. Ikasten ari nintzelarik telefonoa entzun nuen. Ikasten ari nintzela telefonoa entzun nuen. Ikasten ari nintzen bitartean telefonoa entzun nuen. Imaginatzen dut, apur bat lasaitu zara, baina zuzendariaren amulegoko atea irekitzean berriro hasi zaizu saltoka bihotza. Zean egiturak
bi perpausen ekintzak aldi berean gertatzen direla adierazten du. Zerakoan egiturak ordea, perpaus nagusiaren ekintza mendekoarena baino lehenxeago gertatzen dela adierazten digu. Atea irekitzean ikusi dut. Mikelek atea zabaldu duen unean ikusi du. Atea zabaltzerakoan ikusi dut. Loreak ordea, atea zabaltzera joan denean ikusi du. Atezaina, nire diskurtsoa entzuteaz batera ohartu da nire urduritasunaz eta irribarre egin du. Bi egiturak baliokideak dira. Lehenengoa, zehaz batera, aditz izenaren gainean eraikitzen da. Bigarrenak, az batera egiturak, aditz partizipioa hartzen du oinarri. Ikasteaz batera oso ondo pasatzen dugu. Ikasiaz batera oso ondo pasatuko duzu.